Guk bideak, bideak ireki ditu, bai. Mariasun. Nik uste eta gu baino lehenago beste batzu. Beste batzu, hori da. Serie bat hitz egiteko gauza hauetaz, hola, disimulo guztiarekin galdetzen nuena. Ke opina uste del aborto? Ke opina uste de los anticonceptivos? Garai hartan, anticonceptivos eta hitz egiteko, bueno, oso argi daukat nola galdetu nion banku bateko zuzendariari, ez ez esango nahi, zein. Eta esan zian, etziala onartzen ez da galdera. Eta hitz egiten zan, pues, gauza askotaz, bueno, impensableak zianak, osea, garai hartan. Baina hortxe sartzen zan, eta sartzen zan, ni, jendea entzuten zuen. Oinarrizko feminismotik donostiarra eta hemengoa behiratuta, guretzako zu izan zinen oso importantea. Rekonozimento, zi. Bai. Irratian, herri irratian, zu bezalako persona bat eukitzea, bai, ezke hala da. Zu badaki, bakenek igun zugan lagun bat genula. Gaiak ateratzeko, ba. Gauzak eztabaidatzeko, zu zinela hori gutako bat, gutarra. Ja, eske hori zinen, baina oso ikutak claro, esatzen herri irratia. Nik egin duen hartu nik deretzatzean gauza bai. Interesgarriak, eta orduan zabaldu egiten ditun. Bueno, ni hasi nintzen euskera ikasten, era hortan ba, ikusi nuen eziola inungo materialik umentzako idatzia, eta bueno, behin ahal izan nuenean, inoiz pensatu ez nuena egin nuen, eta zen aurrentzako idaztea. Panfletorik ez den nahi. Ni panfleto literatura elkarren kontra joten dira. Na, nik asmatu iten dut mundu bat, eta mundu hortan ere baloreak daude. Eta balore hortan dago ezikidetza, mutila neska kantzekoa, neska izatea pirata, eta mutila izatea ajedrez jokalaria. Gero, erantzun behar nuen mila aldiz, zer gaitri zure protagonista gehienak emakumea dira? Claro, bueno, besteetan gizonezko claro, mutila dira. Pues hori, ez dakit nola esan, konsiente nintzen, ni feminista nintzen. Hirurogeita hamabostean izan zen Mexikoko bilera lehenen. Eta orduan, ni hasi nintzen ikasten alde batetik, eta klaro, orduntxe konturatu nintzen edo jakin izan nuen, eta klaro, eta nik esaten nuen, aizu, eta ni enteratu gabe. Berizen Manifak, ezagutu nuen bere garaian, Manifesto Famotu, Uranun, artistak, eta Simón de Guarbera, eta firmatu zuten, abortatu zuten. Bai, nigo bueno, azena izan jo. Prozeso hori de Bobigny. Bai. Katorri bezain pronto irurokoita mairun, irurokoita malauan jan geunden Donostian. Claro, bai. Eratuta talde bat. Orduan ezagutu genuen elkar, eta ja, larogoi garren amarkadan, pues, sea, dinamika izugarri batean bizi izan ginen, bai politikoa. Dena. Eta gero klandestinidadean zeuden bilerak eta hori, ba, eztabaidatzeko edo zer gai, eta, bueno, hor nik uste asko ikasi genula denok. Nik uste Txaroren kasuan zoragarria da, zere berak aukera izan zuen, nazioarteko topaketa konferentzia handi horietara joan izana, eta zu izan zinen privilegiatu bat, eta hori ibili zinen. Baina beste batzuk ibili ginen Arras de Tierra, eta taldetan, eta lesbianismoa noiz ikusi da Donostian, agertzen. Ez que, klaro, guazen, atzera. Egia da. Lesbianismo orain aipatzen dugu, era bat modu normalean, orduan, ni gaztetxo nintzela ez nekin existitu egiten zenik. Ez hitza eta ez realitatea. Horrekin esaten den dana. Eta, klaro, momentu hortan, agertzen dira, lesbiana taldea rebindikatzen beria. Beziak, el aborto, ke aborto? Zu nundik datozen gauzak, askotan gertatzen da, eta oraintxe bertan gertatzen da, jendeak egiten ditu eta esaten ditu gauza batzuk, baino ez dakite nundik datozen eta nundik datorren zapalkuntza hori. Bi mila eta hogeita bian, hogei emakume hil dituzte. Zertan gabiltza, zer rollo da hori?
Feminismoa non dago gizartean. Zer egin du legeak? Zertan gaude? Ni eskandalizatu iten naiz. Baina noiz hartuko dugu benetan serio baino serioago asuntoa. Aurrekoan San Ferminetako zea, aurrekoan jaietan, las zistadas, baina gazte horiek, gaur egun gazteak konturatzen dira, bueno, baina zer dute gure kontra, zer dago? Gure kontra. Hori da adibide bat, baina azken batean aldatu behar dana da gizarte osoa. Bai, bai. Orduan eta aldatzera igera ziurazko. Bai, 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 seguru, oso motel. Kao, nik esan dut guk bideak ireki ditugu, Maria Sun. Nik uste eta gu baino lehenago beste batzu. Beste batzu, hori da, hori kate bat da. Kate bat. Nik ikusten dut nire burua kate horren... Bai, eslaboia. Eslaboi bat bezala. Eta orain ere onartu beharko da, dialektikoki aigerara aurreratzen. Aurreratzen, baina hala ere gauza batzu daude nabarmenak ikastentzako. Eta konturatu behar dira, jende gaztea konturatu behar da, eta batez ere emakume gaztea konturatu behar dira, beraiek dira lan nolabait horren, osea, aldakuntza beraiek ekarri behar dutela. Osea, gurea egin dugu, Maria Sun eta biok, ja lasai bizitzea besterik ez dugu eskatzen. Osea, lan asko egin dugulako.